Kaixo, ni Samara Belte naiz, EHUko doktore aurreko ikerlaria naiz, eta uginak bekara aurkeztu den proiektuak, bai, justuren ere doktore tesia dauka oinarrian, orain idazten ari naizena, eta bertan, ba, Euskal Gatazkaren memoria nolari den eraikitzen ba, behatzen dut, batez ere belaunaldi gazten diskursoetan, ez? Hainbat elkarrizketetan oinarrituta saiatzen naiz identifikatzen, memoriaren eraikuntzarako ba, ze patroi diskursibo jarraitzen dituzten, ez? Eta ba, beka honetatik aterako den artikuluan, bereziki aztertu nahi dudana da memoria hori eraikitzeko zein baliabide erabiltzen dituzten, ze memoria ez da inoiz edukiontzi estanko eta aldagaitz bat, baizik eta memoria beti da belaunaldi bakoitzak bere buruari berriz eraikitzen dion kontakizun bat, ez? Eta orduan jakin nahi dut, belaunaldi honek zehazki, ba, ze baliabide diskursibo, irudizko edo fisiko ere dauzkan, ez? Memoria hori eraikitzeko, eta baliabide horietatik abiatuta, ba, beraiek nola egokitzen duten informazio hori beraien ba, testu inguru garaikidera, ez? Eta bereziki fijatuko naiz, ba, beraien diskursoetan sortzen edo erabiltzen dituzten metaforetan, eta lenguaia figuratiboan.